Diamante polita hau nirea izango da. Diamante polita hau nirea izango da. Hor dago gure diamantea. Gutxi barru gurea izango da. Ze polita. Azkenean gurea. Begira zer aurkitu dudan. Diamantea, diamante erraldoi hori. Ze diamante? Diamante erraldoia, esaten dute aurkitzen dutena rekonpensa asko emango diotela. A ber... Ze diamante? Diamante erraldoi hori, badakizu, museoan zegoena. Lapur zekin horiek harrapatu